Gabino Martínez Darenazak Turismo eta Kanpo Sustapeneko foru zuzendariak eta Juan Feliz Madariagak Bilbao ekintzako zuzendari nagusiak 2012ko Bilbao Bizkaia Pintxo txapelketaren daztaketa astea aurkeztu dute. Goimaiako miniatura sukaldaritzaz gozatzeko aukera emango duen txapelketa honek urriaren 12-ko 21 iraungo du. Ekimenaren helburu nagusia da turismo eskaintza dibertsifikatuz, ostalaritzaren eta aisialderen arloko jarduera suspertzea eta eragin ekonomikoa izatea. Deialdeak partaidatza arrakasta handia lortu du 62 establezimentuk emamaitute izena eta bezeroei lehiaketako pintxoak 1,50 eurotan daztatzeko aukera emango diete. Aurtengoa 15. edizioa da eta nobedade handiekin dator. Sariak benetako neurrezko, urrezko, zilarrezko eta brontzezko zotzak izango dira, eta horretarako sari bana entregatuko da 2 kategoriatan, pintxo librea eta pintxoa osagai bereziarekin. Aurten, bakailaua. 10 sukaldari ezagunek establezimendu garaiak hautatuko dituzte. Gainera, herritarren parte hartzea bultzatuko da, publikoaren sari berezia aukeratu ahalko baitute, SMS bidez, tokian bertan, beren pintxorik gogokenaren alde bozkatuz.